Kaixo lagunok, gu Lehoia gelakoa gara, eta gaur iragarki bat egingo dugu. Iragarki horren izenburua motxila magikoa da. Espero dugu gustatzea, ni Paula naiz. Nik Alejandro naiz. Ni Martina naiz. Eta ni Daniela naiz. Begira, ordena bat dago. Erosiko dezu motxila? Bai. Kaixo. Zeno dezute? Mesedez motxila hau. Bale, tori, 50 euro. Tori. Eta magikoa da, Ezkerrik asko. Magikoa, nik hori ez dut sinisten. Bueno, gozen esirtzen. Gozea dakar. Ia hemen zerbait dagoen. Hala! Urdoi azpiko bat, zuretzat. Bai, motxila hau magikoa da. Bueno, guazen etxera.